Politikaz dakidana da, herrian, Durango oso politizatu zala, urte horietan, 75, Franco hil baino lehen, generalian bazen nahiko solidaridade handia, talden artean, nahiz eta gogoratzen dudan gauzan bat ere, gure kuadrilakoa espada hor konpon, hori ere, personak ere gogoratzen ditut hori ere bazen, bueno, espainolistak edo ez dakizertak, izorla daitezela edo bakon bat, posta jola harrapatu gaituzte. Nik entzun da bati, nire aurrean, baina oro har jokabide nahiko baterako egiten genuen errepresioaren aurka baintza. Gero gauza asko pasatu ziren 76tik aurrera, taldeak ere apurtu egin ziren, bloke bakoitzean gauza asko pasatu ziren, Ezker Abertzalean batzuk Euskadiko Ezkerrera joan zirenak, gero etaren, eta denbora guztian horretak onda atzean nolabait markapasos modura. Markapasos baina trafiko zuzentzaile. Hori da. Llegó el comandante y mandó parar. Gauzatzu bat, parte hartu zenun inoiz mendian momotzon egiten ziren batzarretan? Momotzon egiten ziren batzarretan. Baina horiek momotzon egiten ziren batzarretan izan ziren nire ustez transizio partean. Horre, eztabaidatzen zen adibidez udaletxerako, nola egin transizioa, nola egin desagertuko zena eta ostekoa, eta hor txegu ze paper. Adibidez, egon zan komisio bat, nik uste dut momotxon asmatua, edo momotxoko batzarretan asmatua, baina gero batu egiten ginen etxe baten, lehen zan duzu ISA, SB-ko jendea nola zan... Zer esarrieta? Ercilla. Eskarneren zenarra... Ercilla. Ercillarekin gogoratzen dut, Ercilla gogoratzen dut batzarretan, gogoratzen dut Edu orain epen... Barinaga. Noren izenean Edu Barinaga batzar horretan? Ezker Abertzalearena. Edu Barinaga zuena izen zan sasoi batean. Ezebena? Ez. MKkoa. Bai, baina ja ez egon ordurako. Bai, MKko gaztetakoa izan zen, bai. Edu Barinagak ibilbide... Luzea. Eta batzar horretan, herriko zelan jakin nahi nuke, eta ez daukat nik sekulan nolako apunterik, baina hor asmatu egiten zen herriko zenbat gauzekin, komisio bat zuzen da sanidadearen ondoan, sanidade mailatzarekin, komite asko sortu ziren herrian, problematika sozialaren inguruan, ez bakarrik politika, goi mailako politika edo oso itutak egon dugu gauza ideologiketan mobitzen. Eta batean ideologietan ibili beharrean gauza konkretuetara pasa ginen. Eta mundu konkretuaz ezer gitxi genekien, ezer gitxi. Galdu inginen. Oso galduta genbilan. Galdu inginen. Orduan, ginen, eske errealitatean guk ditadura daukatena da lotu egite zaituztela, ez bakarrik burua, gorputza ere bai. Ez dago elkartzerik ezertarako ere ez. Ez dago ezer egiterik. Zuk ez duzu ezer pintatzen, zuk ez duzu zertan asmau behar, zertan parte hartu behar, zertan iniziatiba izan behar, eurek egiten dutena dana, agintariak egiten dudana. Orduan, herriak ez du zetan pentsamendurik badu, herriak egiten duena da, askatasunaz pentsatu. Orduan, askatasuna da oso idea teorikoa, baina askatasun konkretua da, nik eraiki nahi dut zerbait. Utsi da zu hau egiten. Nik lehenbiziko gauza konkretua, benetan izen zen, ospitale bat Durangalderako. Gero Galdako izan dena.